número 4. Epaia egin du azaildu, edo hausten dute guztiek legez kontrako de menpean eroriko bidela. Posible da operatibo kardinalarekin hitz egitea? Zain daude. Zain daude? Bai. Zein da, zein zenbaki da den operatibo kardinalarekin hitz egitea? Ba, dauta bi marra. Bi marra. Bai. No, kontua da ez dugula lortzen hitz egitea berarekin. Zain daude? Hemen ez dago. Zain dugu eta hemen?
Hemen ez dago. Este es un tutel. Este es un tutel, edo zegartatzen da, a ver. Ba, entzuten dut. Aquí, aurrera, garatzea, gara. Vale, hemen bat ez. Ok, gracias. Sí, ya. ¡Vamos!
para Lucas.